Ainhoa Agirrazaldegiri asko eman dio bertsogintzaren lurrak, baina berak ere elikatu du hainbat iturritatik gainera. Gaztetan hasi zen bertsotan, Leintz Bailarako bertso-eskolako kide izan zen. Eta 80. hamarkadako gazte sariketa guztietako izen ezagun bilakatu zen laster. Plazan ikerkuntzan zein bertsozale elkartean aritu izan da buru belarri, baita bertsogintzaren gaineko begirada feminista lantzen ere. Elgetarra da jaiotzez, baina Zarautzen bizi da orain, eta Garoa liburu dendan elkartu gara bere ibilbideari patxadaz begiratzeko. Zu oso gaztetan hasi zinen bertso eskolan, beste aur batzuk katekesisera juten ziren bitartean, batzuk bertso eskolan hasi zineten, nola gogoratzen dituzu hastapen horiek? Bergarara bizitzea joan ginean, nire inguruko danak katekesian eman zuten izena, eta nik uste amak, salbatzeko ni edo, eta beak bazeukalako hizkuntza kontzientzia handia, eskaini zian bertso eskolan izena ematia. Egia da, aita ere oso bertsozalia dela, eta ja ordurako igual udalekutara idazten zizkian gutunak bertxotan, eta nik erantzuten nion, edo kotxean jolas hori bat zegoen, ez? Orduan nik uste amak intuizioa handiz eta sen oso honez, batez ere hizkuntza ikuspegitik, nik uste beti eukidula hizkuntza ikuspegia, eta nire eskura egon zitezela liburuak, ipuinak, eta nola gogoratzen duten? Gogoratzen dut, Pello Txintxurreta eta Koldo Alberdi zian gure irakasle, eta ez dakit oso eremu librea, ez da? 9-10 urteko haur bat, haurru ezela tratatzen ez zutena, orduan niretzako horrek uste oso ondo sentiarazten induela, ez? Berdinetik berdinera tratatzen gintuzten, haiekin ikasi nuen pixka bat bertsoen teknika zein zan, haiekin ikasi nituen lehenengo bertsoak, eta ni hor erabat harrapatuta gelditu nintzen. Bai harremanetan, bai gelan edo taldian zegoen harreman motetan, eta bai eskaintzen ziguten horretan. Eta euskerak bazeukan zerbait, interesa sortzen ziana, zeharkatu ninduen erabat, eta oraindik ere zeharkatzen hau, ez? Eta nik uste munduai geroztik hortik begiratu dio dela, eta egia da hizkuntza bat maite duzunean, gero beste hizkuntzak ere maite dituzula, ez da? Baina jolas hori joku horiek, bada mundu bat asko liluratu nagoena beti, eta gero lanean ere, nik uste pasio hori jarri izan dudala euskararen irakaskuntzan ere, eta hor nagoela oraindikan. Ohar txiki bat eman nahi dugu asteko, ohar txiki bat eman nahi dugu asteko, burua prestu ekarri dugu txapela jazteko, aiai, burua prestu ekarri dugu txapela jazteko. Aretxabeletako bertso eskolan ibili zinen gaztaroan bat, eta nortzuk zineten bertan eta ze ikasi zen? Nik ez dakit oso nola iritsi nintzen ara, hor bat zegoen Leintz Bailarako bertso eskola, lehenbiziko belaunaldia baino edo ni elkartu nintzen jendia zen, bigarren belaunaldia, Agurtzan Horrategi, Saioa Arando eta Maia Agiriano batez ere. Eta horiekin Aretxabaletan elkartzen nintzen, baina ez dakat oso ondo gogoan Arrasate eta Aretxabaleta tartean bitara elkartze ginen, eta batez ere topatu nuena izan zen taldea. Igual Bergaran bertso eskola topatu nuen, baina taldea etzen osatu, eta han taldea. Eta ero hilean behin edo nik uste gure aurreko belaunaldikoekin elkartzen ginela, eta mahai bueltan, Jorinaki Zartzelaia, Arantza Zuloidi, Itor eta Jon Sarasua, Danel Goikolea, eta haiekin ikasi nuela, eta dudik gabe Patxi Goikoleak eremu informal horiek pila bat elikatu zituen, eta kantu zaharrak kantatu, gitarra baten inguruan bildu, eta baita ere esango nuke bertsolaritza finago bat ere ezautu nuela edo ez dakit. Garai hartan eta giro horretan ezagunagoa egiten hasi zinen, bai plazetan eta gazte sariketetan ere, Lizardin, Horixen, Osinalden, Xenfelarren, nola bizi zeniten garai haiek? Bizi nituen alde batetik oso gogotsu, izan dudana hizkuntzarekin oso loturik, oso bertsozalea nintzen, entzuten nituen bertso pila bat,
Eta sortzaile bezala, holtza gainean egotea etzan hain erresa. Esango nuke pixkat indartsuarena egiten edo pasatu nituela urte batzuk, ez? Orduan, izan ziren urte batzuk alde batetik asko gozatzen nuenak, asko gustatzen zitzaidan antropologikoki berbada eremu hura, baina, bestaldetik ez dakit nire burua oso ondo topatu nuen. Nahiko nora ezian, askotan tortzen zitzaidan mamua zen besamotzaren besoarena, ez? Nik enekiela bereziki umorea egiten, eta gerora igual interpretazio batzuk eman dizkiogu, baina askotan zigortzen nuenik nire burua behar bada besteek bezala bertxotan egiten ez nuelako edo orduan. Giro horretan ere, Ainhoa, 11 bertuteren parte izan zinen, ez da? Bai, behar bada 11 bertutek niretzat eukizun gauzik importanteena izan zen bertsolaien arteko igurtzia. Behar bada, plazetan oso eroso ez sentitzen motibotako bat ere bazan, behar bada ez ginela talde bat, ez? Aurreko belaunaldiak zeuden nagusiki hor kantari eta gu oso gazteagoak ginenak oso banaka eta oso noizbehinka agertzen ginen. Orduan talde igurtzirik ez geneukan, ez? Eta nik uste 11 bertute batzuentzat izango zen plazak egiteko aukera, baina niretzako zen igurtzia sentitzen zenuen jendearekin plazak egiteko aukera. Plazan asko botatzen nuen faltan neure buruaren estereotiporik ez eukitzea. Nik uste, garai hortako bertsolariek estereotipo handia zeukatela edo asko funtzionatzen zutela estereotipotatik edo jendeak zeuzkala bertsolarien estereotipoak eginda. Eta nik etengabe faltan botatzen nuen jendeak nitaz irudirik etzeukanaren sensazioa edo naukanez. Orduan, 11 bertutek ekarri ziguna izan zen, bilera asko, elkarrekin egoteko denbora asko, eta orduan gure gai jartzaileek ere gu gehiago ezagutzen gintuzten, eta orduan zure barruko, begiradak gehiago hartzen hasi zian, konplizidade gehiago bertsokideekin. Fase, esan ezagun fase hau eta gero, bai egontzela urruntze batez, bertsogintzatik zure kasuan, zerk eragin zuen urruntze hori edo agian ere lagungarri izango zen zuretzako edo beharrezko? Bai, ez naiz oso ondo akordatzen, pentsatzen dut igual 11 bertuten garaia bukatu zenean, berriro ere sentitu nintzela norbanako bezala harremantzen sortzaile bezala esan nahi, bertsolari bezala ez. Eta orduan enion lekua edo bidea ikusten norbanako bezala nik behar nuen taldia. Eta, distantzia horretan edo, batean topo egin nuen EHUko udako ikastaro batekin, Virginia Aimazek ematen zuen, eta gaia zen umorea eta generoa arte eszenikoetan. Eta hor, pixkat begiak ireki zitzaizkian, ikusten nuelako, nire gabezia handiena beti sentitu nuen umorea, eta hor Virginiak esaten zuen emakumeok beti kokatu izan gintuztela umore hartzaile bezala eta ez sortzaile bezala. Eta umorea egiteko oso importantea dela gaiak publikoarekin partekatzea eta gure, emakume askoren gaiak etzien publikoako hendikanez. Orduan, hor begiak ireki zitzaizkidan eta hor ulertu nuen zergatik sentitzen nintzen neurri handi batean ere arrotz edo bakarrik edo nora ezian, ezta? Eta, bide baten hasiera izan zen. Urruntze horretatik gerturatze bat ere etorri zen plazari buruzari bagara. Aipatu duzu, UEUko ikastaroa, Virginia Aimazena, eta pentsatzen dutera gian kolektiboan konpartitutako gauza batzuen emaitza izango zela, baina begirada feminista iritsi zen, ez? Urte askoan, nik uste eta hainbat bertsolari emakumezko geundela, gure nora ez partikularrak bizitzen, eta hasi ginen emakume bertsolaiak noizbenka elkartzeak egiten, ezta? Eta tarte horretan, noizbenka elkartzen ginen eta eskatu ziaten hemen Zarauzko gaztetxean hitzaldi bat. Nik uste Uxue Alberdi eta Unai Muñoa eta hiruroi eskatu zigutela,
Eta ni horratuan hasi nintzen ikertzen, pixka bat, genero perspektibatik edo, bertsolaritzan ze gertatzen zen. Eta hori izan zen nire lehenbiziko hitzalditxoa edo nire buruai lehenbiziko aldiz egituraz azalpen batzuk bilatu nizkiona. Eta hori juntzen pixka eta onditzen eta konturatu ginenean ez ginela gu oker geundenak baizik eta begirada zela, gizartearen begirada zela gabeziak zituena, oso gizonen tradizioko zerbait zela, galdetu nionean ere buruari ze gertatuko zatekeen bertsogintza edo bertsolaritza emakumeek garatu izan balute. Eta hortik etorri ziren bide horretan proiektu asko, ez da kasualitatea, hitzaldiak etorri ziren, eta nik uste horrek askori beste indar bat eman zigula edo beste leku bat edo bai. Urte haietan sortu zenuten bertso eskola feminista, ez da kasualitatea ere lehen aipatu duzu, Uxue eta zu ibiliko zineten gehien bat. Gerora proiektu horiek kate luzeak harri dute eta ibilbide oparoa izan dute, baina hasierak pentsatzen dut ez zirela erresak izango. Nire itzitzaizkian hain zailak egin, argi bat ikusi genuelako, hasi ginelako elkarrekin kantatzen, marko bat ematen ordura arte gertatu zenari. Behar badak gero, kontuatu ginenean erresistentziak zeudela bereziki hainbat gizonen aldetik edo kontuatu ginenean etzegoela errekonozimendurik marko berri horri edo irakurketa berri horri. Orduan hasi nintzen sentitzen behar bada, hau ez da hain erresa. Gure aurreko bertsokideen, ez dakit, ekarpen guztiak asko eskartzen genituen, sozializatzen genituen, hain naiz esaten gure aurreko gizonezko guztien ekarpenak. Eta gero bueltan nik enuen senditu gauza bera. Ez niri buruz, baizik eta hor sortzen nahi zien mugimenduei buruz, sortzen nahi ginen markoi buruz, adierazten nahi ginen zenbat behar zeuden, eta nik enuen sentitu errekonozimendu publikorik. Nire sensazioa zen jonio naiz gaztaro osoan begiak ireki gabe, ez dut nahi gure hurrengo belaunaldiek berriro ere gauza bera sentitzerik eta egotea itxu 15 urtetan eta batean 30 urtekin konturatzea nik jakin izan banitu gauza batzuk desberdinengo nuen bidea. Orduan ni horrekin oso kezkatuta nengoen, nahi nuen azkartzea eta hurrengo belaunaldiak feministak izatea eta gerora konturatzen zara gure aurrekoek ere antzeko zerbait sentitu zutela. Feminismoan behin da berriro esaten dizute, badagoela arrisku hori zerotik hastekoa batzuetan, ez da, hau da, transmisioa ez da hain erresa. Nik elkartean, nik uste 18 urtetatik parte hartu dudala, 18 urtetatik egon naiz ikerkuntza taldean, nik uste 15 bat urte edo egin dituela, eta hor beti sentitu nintzen eroso, eta, funtzio sozial hori niretzako leheno esan dut bertsolaritza lur bat dela, eta lur horretan bertsozale elkarteak netzako pixua handia izan zuen, eta horra adibidez ez nintzen sentitzen hain nora ezian, bazeuden zeregin batzuk eta beti zegoen talde bat. Zu ere ibili zara txapelketetan, azkeneko Gipuzkoakoan ere parte hartu zenuen, zer eman dizute txapelketek? Hoxe, hasiera batean txapelketak izan zian, niretzat nire alde teknikoena edo bertsolari teknikoena ateatzeko lekua, ez? Feminismoak ekarri zidana izan zen konturatzea gai jartzaileek txapelketan jartzen zituzten gaietan bazeudela azpigai pila bat eta nik aukeratu nitzakela. Hori ordura arteko bertsolaritzak etzian erakutsi, hori feminismoak erakutsi zian. Nik uste dut bertsolaritza izan dela hainbat urtean izan, ala ez izan, bazara bertsolari edo etzara bertsolari. Eta fokoa gehiago jarri behar dela norri izan. 2007ko txapelketan lortu nuen, norri izan horretatik kantatzea eta epaiak uxatzea eta gero amatasuna etorri zen eta hor parentesi luze xamar bat egin nuen eta azken txapelketan enuen asmatu epaitik askatzen, berriro ere sartu nintzen izan ala ez izan epai horretan eta nik uste dut berriz ez dudala kantatuko txapelketetan. Nire esperantza zen edo izena berriz eman nuen pentsatuz
behar bada ez neure izenean, baina bai desagertu ez zitezen txapelketetatik adin jakin batetik gorako emakumeak, ezta? Eta esaten hon joe, guk ere badaukagu zer esana. Eta hortik kantatu nahi nuen. Igual istuegi hartu nuen ere burua, ez nuen asmatu, eta behar bada ez da txapelketa lekurik errexena. Diru asko eskaini dizute, baina ez zaude prest. Diru mordoa jarri didate, begi aurrean aukeran, honek ipini dezake Ainoa, hipotekaren irteran. Baina ezetza instinto handiz, kolpean irten zait egan. Ez segundu bat, ez segundu erdi, enaute edukite eman. Ezin dut izan beste norbaiten, aurra barruan niregan, 9 hilabete eta gero ezingo nuke eman. 9 hilabete eta gero ezingo nuke eman. Nik gaur egun zorionez ikusten dut desberdin, ikusten dut generazio berriak ez dute dela berdintasunaren fantasia horretan pasatzen haien gaztaroa. Zuen lanak ere eragina izan zuen, gaur egun belaunaldiak hola izateko ere. Dena da kate bat, ez? Guri, uste dut, hasi ginenean irakurketa feminista bat egiten bertsolaritzaren inguruan, ikaragarri lagundu zigula mugimendu feministak. Bai Euskal Herriko mugimendu feministak, uste dut asko elikatu ginela. Haiek urte batzuk lehenago guri egiten zizkiguten guk ulertzen ez genituen galdera batzuk, eta guk resistentzia genituen gure burua emakume bertsolari bezala kokatzeko. Nahi genuen emakume kategoria hori itzalean gelditu zedila eta bertsolari izan, ala ez izan. Baina gero hasi ginenean bizkat irakurketa feministak egiten, haiengandik elikatu ginen, haien liburuetatik edo haiekin izandako elkarrizketetatik. Eta gaur egun, orain eta hemen, nondik bizi duzu bertsolaritza? Nik uste dut gustoren nahola sortzen nahi naizenean. Netzako bertsolaritza ez dela bakarrik entzule bezala bizitzeko zerbait, nahi gustatzen zait kantatzea. Eta nire ametsa badala, ez dakit, 55 urtekin, urtean 2 bertso afaritan kantatuko duzu, oso ondo. Eta horren aitzakian bertso talde batekin elkartzen segi, eta elkartera ere bueltatu nahi nuke, ez? Parentesi, gurasotasunaren parentesio hau, ez dakit, seme-alabak oskortzen dienean edo, nik elkartetik ere zentzu handi hartzen diot bertsolaritzari. Orduan, parte hartzen, nik enuke bertsolaritza pasiboki bizi nahi. Niretzat euskara lur bat den bezala, bertsolaritzaren lur bat da eta lur horretan ez nago bakarrik. Elkarrekin jende asko dago, lehengoekin eta datozenekin eta ikasten lehengoen gandik eta ondorengoen gandik eta niretzako ikasgaia handia da, ez?